Zekaldean geratu da eta tropelaren gaidik irentzia izan da, minutu eta 36 segunduko aldea du, lasterketa burua tropelarekiko, hor dakizuen bezala, Renkoi Benepul daukagu, gazteen zelkapenean, bera da maiote urdinarekin dugun txirrendularia, maiote berdearekin puntutako zelkapenean, Julian Alaphilippe dugu, eta zelkapen nagusian Primo Roglic maiot horiarekin, hortze hartzandatik, biberotik ditugu txirrendulariak, Larrabetzura bidera, hortik Galdako ingurura jaitziko dira lehenengo, gero Larrabetzutik pasako dira Andramari kaletik, Lezamara, Helmugalerrora iristeko, 10 minutuko aurrerapenarekin dator gaurkoan lasterketa, hasiera batean, 20 minutuko aurrerapenarekin, baina gero bera egin du denbora horre ikusi bezala, jata mendatea igo behar izan dutelako, jarraian, Urrustimendi, Fikarolo mendatea igo dutelako, eta orain ikusi bezala, bibero gainean ditugu.